Buenos días, Theodore. Buenos días. Tienes una reunión en 5 minutos. ¿Vas a intentar levantarte de la cama? ¡Levanta! Qué graciosa eres. Alexa, ayuda a dormir al bebé. Eso. Alexa, apaga las luces. Ok. Ohetik altxatu eta gure agendako hitzorduak gogoraraziko dizkigu. Musika jarri, argiak itzali, eskatu besterik ez zaio egin behar. Teknologiak abiadura bizia darama gure inguruan. 2014a geroztik morroi teknologikoak ditugu gure zerbitzura, gure nahiak asetzeko. Hey Mycroft, play my morning jams. Playing your morning jams. Amazonena izan zen ezagutu genuen lehen bozgorailu adimenduna. Atzetik beste hainbat azaldu dira. Google, Apple, Xiaomi, Mycroft. Ingelesez, frantsesez, gazteleraz egiten dute eta laster euskaraz ere bai. Izan ere, euskaraz ulertzeko eta hitz egiteko gai izango den bozgorailu adimenduna garatzeko proiektua martxan dago. Kaixo, hau Mycroft da eta lan egiteko prest nago. Ez da erresa izango bide guztia egin barko dugulako, baina uste dugu ere horrelako aparailuak erabiltzen hasten dienean edo batez ere horrelako softwarea, hau da, ahotsaren ulermena eta ahotsaren ulermenetik funtzioak egin ditzakeen softwarea gure bizitzetan orokortzen hasten denean, gero eta errazago zabalduko dela. Eta hor egon nahi dugu, zabalkunde horretan ere, euskeraz, Euskal Herrian eta software librean ekoitzitako eskaintza batekin. Bozgorailu adimendunen olatuak gurera ere badatorrela ikusita. Elujarrek eta Eskurat eta Laios kooperatibek merkatu premia bat zegoela ikusi zuten eta euskarazko bozgorailua garatzeko lanei ekin zieten. Enpresa handiek garatzen dituzten bozgorailu adimendunak, euskaraz ez dauen eziten, itxoin biharrian beraiek hori iteko eta jakin gabe noiz baitingo dauen ere, pentsatu genuen, gu geuk heltzia proiektu horri, eta euskerazko bozgorailu adimendun bat garatzea, baina euskeraz gain bebai albiztiak irakurtzeko esaterakoen, bertako albiztiak irakurriko dituna, bertako mediotatik, bertako musika bebai nahi bada, txertatu nahi duen beste ikuspegi bada genero ikuspegia, ez? Merkatuan existitzen dien Alexa eta Siri eta Cortana eta holako laguntzaile virtual guztiak emakumezko ahots, pertsonalitate eta dana daukia, ez? Hauek laguntzaile edo zerbitzari edo ez zure agindutara da zen gailu hauetan emakumezko pertsonalitate eta ahotsa izatea, da zerbait guk beste buelta bat emun nahi dutzeguna. Irratia habilitatea instalatuta izan da. Mycroft software libreko gailuak badaramatza programatuta berezkoak dituen habilidade edo eskil batzuk, hala nola irratia, alarma edota eguna esateko gaitasuna adibidez. 21 guztira. Horiek euskaratzea eta bertakotzea da haien erronka, baita gaitasun berri batzuk garatzea ere. Itzultzaile bat garatzen ari gara, eta hiztegi bat baita ere, eta Elhuyarren kontra joko dute, bi hauek, baina beste batzuk sortu nahi ditugu. Segurazki, orain ez daukagu buruan, baina segurazki komunitateari galdetuko diogu ez zer nahi duen edo ze behar duen hori egiteko. Hey Mycroft, nola esaten da sila euskaraz? Oso ondo. Gai izen bida, hizketa ezagutza itzeko, esaten jakona ulertzeko, eta bestalde berabe hitz egiteko, ez? Eta Elhuyarren badia urte batzuk badaukaguna teknologia hori, euskerazko hizketa ezagutzana eta hizketaren sintesi edo sorkuntzana, eta orduen pixkat hori da noi hartuta behar hori ikusita eta pixkat piezak edo tresna bagenitula ikusita, hortik abiatu zen dana, ez da, proiektua martxan jartzia. Momentuz Mycroft izena darama, eta Hey Mycroft esanez agurtu behar dugu. Horrela gailua piztu eta gure beharrei erantzuten die. Hey Mycroft, berri laurpena. Egunero azoketan postuak dituzten saltzaile asko, baita beste batzuk ez dutea. Mycroft esnatzen dugunean, bera jartzen da grabatzera, ez? Eta zu esan behar dezu zen nahi desun, momentu horretan. Eta orduan grabaketa horrekin egin behar duena da testura pasa. Testura pasatzeko behar du teknologia bat, ezpitzutez deitzen dena, eta egiten duena da hori, hartu zure ahotsa eta pasatzea testura hori programazioan sartzeko. Dago gaztelaniaz, inglesez, baina ez euskeraz. Orduan hori garatu behar izan dugu eta perfekzionatu.
demagun ja daukagula testua, ez? Microsoft egiten duena da, testu hau dakat eta eskil hauek ditut. Orduan, ze eskilari dagokio testu hau, ez? Adibidez, esan dezu, esan eguraldia, hartzen du, eguraldia galdetu dit. Orduan, eguraldiaren habilitatearekin lotzen du eta esaten dizu ze eguraldia dagoen, ez? Microsoft, zer egun da gaur? Ostirala 2021ko otsailaren 12. Era berean, bozgorailuak guri erantzun bat eman ahal izateko alderantzizko prozesua eman behar da. Informazioa testutik ahotsera pasatu alegia. Esan, kaixo, zer moduz? Kaixo zer moduz. Horrelako laguntzaile virtualek eztabaida bat piztu dute jendartean. Gure elkarrizketak entzuten dituztela une oro, gero pertsonalizatutako publizitatea eskaintzeko, gure etxeko pribatutasuna aurratuz. Gailu hauek egia da behin pizten dozunean etxian, beti egon bidea entzuten, ez da? Baina, entzuten egote hori normalien iten da gailuan bertan eta lokalian. Eta behin ja esaten dutezunien aktibatzeko hitza edo hori bai bidaltzen da kanpoko zerbitzaritara, ez da? Kanpoko hizketa ezagutza zerbitzuetara, gure kasuan Elujarrera. Baina, beste enpresek datu horiekin zer ringo dauen argi ez dauen bitxartien, baina aldi berien jakin badakigunez, enpresa horiek publizitatetik bizi diela eta gure datuak saltzetik, gure bozgorailu adimendun proiektuan atzien gauden enpresak ez gare publizitatetik bizi eta gure asmoa ez da horrelako egitea, eta horren gure asmoa da daturik ez gordetzea eta pribatutasuna guztiz babestia. Proiektua European Language Grid diru laguntzetara aurkeztu zuten, eta aurkeztu ziren Europa osoko 110 egitasmoen artean, aukeraturiko 10 artean sartu da Microsoft.eus. Azkenean balio dezaketela horrelako tresnek gure bizitzan eukitzak egun behar ezberdinei erantzuketeko tresna bezala. Orduan, erabiltzaile mota, segurazki hasieran izango da, igual teknologiarekin lotura handiagoa daukan, erabiltzaile hori, baina uste dugu ere, oraindik hemen ez bada gertatu ere, Euskal Herrian ez bada gertatu ere, segurazki oso sarrera azkarreko teknologia izango dela eta edozein pertsonak erabili ahal izango dula. Gainera, kasu batzuetan teknologiarekin eta aparailu elektronikoekin irisgarritasun arazoa dituzten pertsonek ere, agian errazago ere izango dutela informaziora eta hainbat baliabideetara iristea. 2021 urte amaierarako euskarazko lehen bozgorailu adimenduna merkatuan izatea espero dute. Ordurako bere itxura bestelakoa izango da, eta izaeraz bertakoa, euskalduna eta genero ikuspegitik neutroa izango denez, izena ere halakoa izango du. Ez dut ulertu, baina egunero ikasten ditut gauza berriak.